Från Ung Vänster vill vi skicka våra varmaste hälsningar till den baskiska vänsterungdomen. Förtrycket gentemot basken måste upphöra. Alla måste få tillåtelse att organisera sig fritt för att kunna förändra sin situation. Bueno, va, berak esan bezala, un bazterreko gazteek euskal gazteriari helarazi nahi dioten mezua da, ba hori ez, euskal gazteriak antolatzeko eskubidea daukala eta kriminalizazioari ba ezetz esan nahi diote, estatu espainiarrari ba zuzenean mezu bat bidali nahi diote esaten ba ezin dutela jarraitu euskal gazteria atxilotzen eta kartzelaratzen. Eta zentzu horretan, elkartasun besarka handi bat bidali nahi du ba, soilatik Euskal Herrira. Eta hori xe da.